Kaixo, arratsalde on danoi, eta esan baino lehen eskerrak dute ona gerturatu zaren guztioi. Ez dakit zelan duten berba, batzuk atzien ditutelako, eta barkatuko zuen bizkarra duten batzuk. Esaten hona ez, eskerrak dute ona gerturatu zaren guztioi. Esker berezixak ekitaldia honetan eskainiko duzuen, ekitalditxuen eskainiko duzuenei, Maria Josez, Kini Casado, eta Olatz Urkiari, eta eskerrak emutia baitza udaletxeko kultura saileko langileei, honetan be parte izan dielako, ezta? Eta zelanez, eskerrain berezixena, gure hamaika artistei, ezta? Beste behin, holako erakusketa bat ekartzeagatik arrasatera. Egitasmo honek, duela 6 urte izan zuen abiapuntua. 2014 urtean, emakumeak elkarteak lehenengo aldiz, herriko emakume artistak batzeko egitasmoa abiatu zuen. Eta honen helburua zen, emakume artista askotarikoen arteko sareak ehundu, kolektibo gisa eratu, eta elkarrekin hauen lanei dagokien aitortza ematea. Ordutik, 3 erakusketa arrakastatxo herriratu dituzte gure artisten, artean hamaika emakume artista egotean. Bizitzea tokatu zaigun osasun krisialdi honek, kultura eta herri-erabilitako kultura ekintza asko eta asko azken larroan utzi ditu, eta besterik gabe aizialdi egitarauetatik kanpo utzi ditu, ezta? Eta tarteka eta bestika modu anekdotikoan, animikoan, ikusi izan ditugu, baina osoena guztuan eta gainera denetzat eskuragarri ez. Krisialdi honek zuzenean kolpatu du kulturgintza eta sortzaile asko eta asko bide berriak lantzera eta zabaltzera behartu izan dira, beraien biziropena ziurtatzea aldera. Eta horregatik, amorez emateagatik, eskerrak ematen dizkegu hemendik. Sortzaile guzti horrei. Arrasateko emakume artistak lanean aritu dira, gogo lanean gainera, amesten, ikasten, sortzen, berregitzen, evoluzionatzen, baina isilian. Oihartzunik gabe, eta krisialdi honetan beraien espazio propioa berreskuratzeko borroka etengabean. Eta, hemen dira, berrindartuta, eta horren adierazle zinobea gaur hemen dugun artean erakusketaren 4. edizioaren inaugurazioa. Artean aurreko erakusketekin alderatuz aldaketekin dator, eta bista-bistakoa da. Ez baitugu sortzaileen lan individualen erakusketa bat aurkituko, obra kolektiboaren abizi. Artisten elkarri ezagutza gehiagoren beharretik, elkarrekin sortzeko eta ikasteko gogotik, garakututako erakusketa baten aurrean gaude. Azken 4 hilabetetan zehar, alfombra izeneko topaketetan, elkartu eta elkarren sortzen prozesu eta interesak landuaz, arifinez jositako esperientzia kolektibo baten aurrean gaude. Artea eta aldarria den obra baten aurrean alegia. Izara dugu obra eta aldarri. Hemen gaude, lanean ari gara, lanerako espazio bat behar dugu, sortzaileak elkartu, elkarrelikatu eta sortzeko gune baten beharra. Eta ozenago esan daiteke, baina argiago ez. Sortzaileen sostengu, babesteko eta arrasguneren arrazite bat posible dela erakutsi behar dugu. Beraz, besterik gabe, mi esker, etortzeagatik, eta osatu ekitaldiaz, eta bidean ez da handiez. Mi esker.